Kaixo lagunok, gaurko honetan Little Association izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Little Association jolasa, 3 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko mai jolasa da. Jolasien hasi aurretik kaja zabaldu, eduki dana atara eta jolaserako prestatuko gara. Little Association jolaserako ze eduki dauku. Alde batetik baditugu 3 animali, igel bat, konejo bat eta behi bat. Badauko bai animali horrek biziko dien ekosistema ez, aintzira bat, baratze bat eta larre bat, edo zelai bat. Eta jolaserako hainbat fitxa. Nola jolasten da Little Association jolasian? Lehen esan duten moduan, jolaserako ditugun pieza guzti honetan agertzen die ekosistemetako elementuak, bai? 3 ekosistemetako elementuak. Honei pieza denak eukiko ditugu maixen erdixen buruz bera. Txandaka, jokalari gaztien hasiko da jolasien, eta ingo dagoena pieza bateri buruz gora edo pieza bateri buelta emun, bai? Edozein jokalarik alik eta azkarren inbarko dagoena da ekosistema horretan dagoen elementu horretan dagokizun animalixi ipini. Kasu honetan, hau da, erlientzako barrauntza edo etxe bat, eta zelaixen dagoenez, jokalari azkarrenak inbarko dagoena beixa hartu eta ekosistema horretan ipini. Behin ipintzen dagoenien animalixe, espliko biko da zergatik ipini dagoen animali hori hor. Jokalari bizkorrenak behar dan moduan dagokizun animalixea, dagokizun ekosisteman ipini eta azalpen egokixe emon baldin badau, hau da, hau, erlien etxie eta hori zelaixen dau, horregatik ipini hor behixe hor, jokalari horrek fitxa irabaziko da, edo txartela irabaziko da. Holan jarraituko txandaka bai, ostien beste jokalari batek emongotza beste karta bateri buelta, eta alik eta eskarren edozein jokalari, ipini beharko dau ekosistema horretan, irudi hau dagoen ekosistema horretan, dagokizun animalixe. Holan jolastuko karta danak bukatu arte edo fitxa danak bukatu arte. Eta fitxa gehixen lortzen dauen jokalarixak bukaeran izango da irabazlea. Gaurko bideoa gustoko euki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri euki gura baldin badozue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.